idazten ari naiz baina gehiegi kostata, lortu du nahi nuen ora. Kaixo lagunok, hemen txenaiz berriro ere. Ikusi altzen duten nire aitak grabatutako bideoa. Azken aldian iraultzaile dabil. Nik ere izan nahi dut youtuber. Gaixoak oso adintxarra dauka. Zer egingo diogu? Nik bideoa jartzen lagunduko diot. Nik neurea jarriko ditut, tapakea. Barrigarri geratu nahi badu, hor konpon. Nire zer gustatzen etzaionik. Guztiz erakargarria naun beretzat. Ez dina sekula santan moztuko berarekin. Ta zergatik ez diok egia esaten. Gontzal, ia lortuta huen. Esatera noanean beti zeukan beste konturen bat. Nik badakin Garazik eta Lukenek zergatik moztu zuten. Komplikatua duk. Luken gauza arraroak egiten hasi zuen. Arraroak, nolakoak. Metzekiat. Mezu arraroak, eta amorratuta zegoen enerrekin. Etzekiat, agian jeloskor zegoen. Zeloak? Hori dun? Hortzik nirekin mozteko? Beste bat gustatzen zaidala sinistu behar din? Edo, egia esan, adibidez? Kaixo? Aner, urtziri zeloak ematen lagundu behar didazu. ¿Creías que te imitaba yo algo? ¿Qué te la por la moita nariz? Ez kotilla horretaz bizkatu. A ber, gatxe, buelta gehiagin ematen dizkozu gauzei. Eta gauz pentsatu behar duzu bakarra, ea jo nerekin nola liatuko zaren da. Hitz egin nahi duzu. Kezkatuta nago zurekin. Ondo nago. Ez zaude ondo. Zer duzu? Pertsona batekin moztu dut. Baina arraroa da triste egotea. Ez da matxinengatik. Ondo ezagutzen zaitut. Egunak dara matzazu arraro. Leare konturatu da. Nola esan behar dut? Ez zaite zer gertatzen. Noa, badakit zerbait ez doala ondo. Hitz egin nirekin. Amonagatik da. Asteak dara matza gaixorik. Nerviosistemako zerbait. Larria? Sentitzen dut. A ber, Iratxe, lasai egon, Lehenik eta behin bideo ezabatuko dut. Begira. Borratuta. Listo, ados? Zer egin dugu? Lagundu beharrean... A ber, no exageres. Ez dakigu komunekoa berazten edo ez. Bideorena akatxik bat izan dela? Bai, baina manezuta dago eta listo. Gainera, ez zen bera. Komunekoa ez zen izan. Baina bromak egin dituzu bideoaren aurrean. Bortxaketa bat izan ez balitz ondo irudituko zitzaizun. Itxasorena jakin baino lehen lasai den. Zein da arazoa orduan? Arazoa zu zara. Bai, zu eta sare sozialetara dena igotzeko duzun joera hori. Gu ezkara putakumeak Iratxe. Guk ez dugu inor bortxatu. Putakumea itxaso bortxatu den kabroia da, ez zaitez okertu. Zorte txarra izan dugu eta akitxo. Non sartu zara